Bai, bai, bai. Kaixo? Bai, kaixo? Kaixo? Zuten zait? Bai, hain bai. Bueno, arratsalde on guztioi, ongi etorriak eta mila esker etortzeagatik Jone Zuloaga musikak emango digun hitzaldira, emakumeen aurkako errepresio frankista gerra garraian eta ostean, 1956-1955. Eta, bueno, esan hitzaldiaren ostean galderak egiteko aukera egongo dela, mikroa eskatu eta galderak egiteko aukera, zeren streamingez ari gara hitzaldia transmititzen. Eta, bueno, besterik gabe, Inigo Garziak oroimen historikoaren zinegotzeari hitza emango diot, Jone aurkeztu dezan, eta, bueno, zurea da hitza. Eskerrik asko Arantza, arratsalde on guztioi, ongi etorri oroimen historikoaren zinegotzigoak antolatutako jardunaldi honetara, memoria historikoaren astearen barruan, programatutako jardueren esparruan. Ore handia da, Jone Zuloaga musika, historia garaikidean aditua eta Euskal Herriko Unibertsitatean hesia gurekin izatea. Franco garaian eta ostean emakume errepresaliatuaren inguruan hitz egiteko. Memoria historikoari buruzko. Orain. Eta hau, bai. Jone Arantzadi Zientzia Elkarteko memoria historikoaren taldeko kidea da, eta bere lana funtsezkoa izan da gure historiako pasarte ilun haiek argitzeko. Bere bilbidean zehar, gerra zibilaren eta lehen frankismoaren testuinguruan giza eskubideen zapalkuntza eta errepresio jorratzen duten lan ugari argitaratu ditu. Bere ikerketa batzuk alegian, Getarian, Segaman eta Zestoan oinarritu dira. 1936 eta 1945 bitartean, Gipuzkoan errepresioa jasan zuten emakumeen egoera aztertzen duten liburuen argitalpenekin. Bere argitalpen berriena, Gipuzkoako kasua, 1936 eta 1945 artean errepresio frankista jasan zuten emakumeak. 2024koa eta ikerketa hildo horri jarraitzen dio garai hartako indarkeria eta bidegabekeria bizi izan zuten emakumeen historietan sakonduz. Gaur egun, bere lana ez da berreskurapen historikoan oinarritzen bakarrik. Baita isilean sufritu zuten eta gure memoria kolektiboan oraindik entzuten diren ahots guztiei egindako omenaldia ere bada. Konferentzia honetan, Jonek 1936ko gerran eta diktadura frankistan emakumeek eta disidente sexualek izan zuten papera eta sufrimendua jorratuko ditu. Genero ikuspegitik. Bigarren Errepublika izan zuen parte hartzea aztertuko da, sufragioa eta kargu publikoak bezalako eskubideak barne. Baita gerran izan zuten papera ere miliziano eta korrespontsal bezala. Aurrez aurre izan zituzten errepresio sexuala, kartzela, tortura eta errepresio ekonomikoa ere aztertuko dira, Gipuzkoako eta Donostiako adibide zehatzekin. Besterik gabe, Jonerekin utziko zaituztet, eskerrik asko hemen izateagatik jakin dezazuen hitzaldi hau euskara hutsez izango dela. Eskerrik asko. Hartu, imezinto. Mila esker, aurkezpenagatik. Arratsalde on guztioi, mila esker horrela betetzeagatik gela hau. Egia esan plazer bada zuen aurrean gaurkoan egotea, eta espero dut alden neurrian behintzat zuen espektatibak betetzea. Eta, bueno, besterik gabe hitzaldiarekin hasiko naiz. Ikusten duzuen bezala, emakumeen aurkako errepresio frankista, gerra garaian eta gerra ostean du izenburua hitzaldiak, eta horren inguruan ariko naiz gaurkoan. Baina hori jakiteko zergatik jasantzuten emakume horiek errepresioa galdetu behar diogu gure buruari, ezta? Eta horregatik aurkezpen hau pentsatu dut egokiena dela 1938ko
apirilaren 14 hastea, hau da, Bigarren Errepublikaren aldarrikapenetik aurrera. Orduan, besterik gabe, argazkien bidezko aurkezpena izango da, ni entzun beharko nazue une oro, eta beraz, espero dut xamurra eta azkarra izatea, eta entretenegarria bere horretan behintzat. Bueno, ez dakit, azken urteetan nahiko ezaguna eginda aurrean duzuen argazkia, 1993ko azaroaren 5. da, hain zuzen, Euskal Estatutuaren bozketan ari dira argazki horretan, eta zehazki ikusten baduzue emakume zein gizon ari dira bozkatzen. Bueno, orain berriro ere atzera egin behar dugu ordea. Zergatik ari dira une horretan bozkatzen emakumeak ere? Ba, beste pertsona hau ere, pentsatzen dut ezaguna egingo zaizuela, hemen zuen hilerrian duzue hilobiratuta, polloen dago hilobiratuta, Clara Campoamor. 1993ko apirilaren 7an Urumea frontoian ari da hemen diskurtsoa ematen, eta hain zuzen, Errepublikaren aldarrikapen hori baino lehen. Bueno, zergatik ekarri dut eta zergatik emakumeen boto eskubidearekin lotu dut, hain zuzen, bere eztabaidak, berak zuzendutako eztabaidaren eraginez, hain zuzen, emakumeek boto eskubidea lortu zutela Estatu Espainiarrean esan genezakeelako. Hain zuzen, 1991ko urriaren 1 lortu zen, eta horren aurrean aldekorik eta kontrakorik ere izan zuen. Bozketan, hain zuzen, 171ek baiezko bozka eman zuten, emakumeek eskubide hori lor zezaten, 121ek okerrez banabil eman zuten ezezkoa, eta 188 abstentzioa egin zuten. Bueno, testu inguru horretan zein ziren alderdiak. Aldekoak zeuden alde batetik alderdi sozialista, baina Indalecio Prieto kenduta. Eskuindarrak eta hor barruan Jose Calvo Sotelo kenduta, eta garai hartako Esquerra Republicana de Kataluniako diputatu gehienak, eta baita ere alderdi errepublikano progresista txikietako diputatuak ere aldeko bozka eman zuten. Aldiz, alderdien artean kontrako bozka eman zuten, alde batetik Partido Republicano Radicaleko radikal sozialistako diputatuek, baita ere Partido Republicano Radicalekoek, hain zuzen Clara Campoamor bertako militante zen, eta bere militante lankide batzue baino ez zuten eman bozka alde, eta baita ere Akzion Republikanak ere kontrako bozka izan zuen. Orduan, testu inguru horretan lortu zen Estatu Espainiarrean garai hartan Bigarren Errepublikaren baitan sufragio unibertsala. Sufragio unibertsal horren baitan, hain zuzen, emakumeak bozka eskubidea lortu zuen. Eta, handik hilabetera, 1991ko azaroan hain zuzen, Clara Campoamor berak sortuko du beste alderdi bat, Unión Republicana Femenina delakoa, bai? Eta batiz bat, oinarrituko da hain zuzen, emakumeen aldeko eskubideak lortzeaz. Errepublika horren barnean. Errepublika horren barnean, orokorrean aipatzearren, eta, denboraz labur gabiltzalako, hain zuzen, aipatuko ditut emakumeek lortu zituzten eskubide horietako batzuk instituzioan partetik. Ez dugu inoiz eraztu behar, urteak zeramatzatela hainbat eta hainbat emakume zein gizonezkok emakumeen eskubideen alde borrokan kaleetan, bai? Eta horren ondorioz aurrera eraman zirela esandako eskubide horiek instituzioen partetik. Orduan, 1992ko otsailaren 25ean esaterako dibortziatzeko eskubidea lortu zuten emakumeek lege bidez. 1997ko urtarrilaren 9ean berriz, hain zuzen jada gerra betean, abortatzeko eskubidea lortu zuten. Baina generalitatak bakarrik onartu zuen lege hori. Ez zuen... Bai, ezke hauts grabea daukat. Hola neiko, ondo entzuten zait?
Bai, bale. Eta, bueno, esaten nindoana, Generalitateak onartu zuen lege dekretua, baina Bigarren Errepublikako gobernuak ez zuen onartu, bai? Eta garai hartan Federica Montseny anarkista zen osasun ministroa. Eta osasun ministro hark esan zuen, Federica Montseny gain zuzen, Bigarren Errepublikaren mendean oraindik jarraitzen zuten lurralde horietan guztietan aplikatuko zela abortatzeko eskubideko lege hori. Bai, eta halaxe egin zuten. Errepublikan zehar gehiago zer irabazi zuten eskubideetan emakumeek adulterioaren legea adibidez bertan bera geratu zen, eta prostituzioa ere abolitu egin zen 1935ko ekainaren 28an. Pixka bat orokorrean, bai, esan dizuedanagatik, eta aurrera jarraituko dut, bai. Orduan, testuinguru honetan gaude, eta hemen argazkian beste emakume bat ekarri dizuet, Purificación Gil Iglesias zuen izena, eta 1933ko urtarriletik apirilera bitartean Zestoako udaleko behin-behineko alkatea izan zen. Bai, garai hartan, alkate izan zen, eta berriro ere zergatik galdetuko diogu. Eta honakoan ere atzera egin behar dugu, hain zuzen, 1933ko udal hauteskundeetara, apirilaren 12ko udal hauteskundeetara. Bai? Apirilaren 12an egin ziren udal hauteskundeak herri batzuetan baino ez ziren Estatu Espainiarreko herri guztietan udal hauteskundeak ospatu. Eta zergatik, 1907ko udal hauteskundeetako legea aplikatu zelako, hain zuzen, 29. artikulua. Bakit zenbaki asko ematen ari naizela, agian, baina, zue jakin dezazuen baita ere. Eta 29. artikulu horrek esaten zuena zen, alderdi politiko bat aurkezten baldima zen udaletxe batera edo kandidato kopuru berdina zegoenarena, ez zegoela udal hauteskundeak zertan ospatu. Orduan zer gertatu zen, esaterako Zestoan, badakigu abertzaleak oso antolatuta zeudela, baina mehatxatu egin zituzten Miguel Primo de Riveraren diktaduratik zetozen zinegotziek eta horren eraginez beraie jarraitu zuten zinegotzi bezala eta ez ziren ospatu hauteskundeaiek, udal hauteskundeaiek. Baina, Bigarren Errepublikako gobernu berria, behin-behineko gobernu hura jakitun zen zer gertatu zen herri haietan. Eta orduan dekretu bat atera zuen maiatzan, 31ko maiatzan. Eta dekretu hori aplikatu zen nolabait gehien bat 1933ko urtarriletik aurrera. Zer egin zuen gobernadore zibilak, Gipuzkoako gobernadore zibilak? Miguel Primo de Riveraren diktaduratik zetozen zinegotzia haiek kargutik kendu eta batzorde kudeatzaileak sortu, eratu zituen. Batzorde kudeatzaile horiek Zestoako kasuan 3 kide osatu behar zituzten. Alde batetik Estatu Espainiarreko funtzionario batek egon beharra zuen, bestetik langileen ordezkari batek eta azkenik langileen ordezkari batek. Orduan, garai hartan zertzen gertatzen zena, Estatu Espainiarreko funtzionario bat garaiko udaletxe herri txikia haietan gehien bat izaten ziela eskola nazionaletako irakasleak. Orduan, irakaslegotza garai hartan gainera feminizatuta zegoen, gaur egun ere bai, eta orduan emakumeak ziren gehiengoak funtzionario gisan zeudenak, irakasle gisan. Eta horrez gainera, zertzen gertatzen zena, batzorde kudeatzaile horren lehendakariak gaztea izan behar zuela. Eta, ezaugarri horiek guztiak betetzen zituen Purificación Gil Iglesiasek eta horregatik ezarri zuten udaletxean alkate behin-behinean Zestoan. 1933ko urtarriletik apirilera bitartean. Apirilaren 23 udal hauteskundeak ospatu ziren Zestoan eta gainontzeko aipatu dizuedan beste udalerrietan ere, Hego Euskal Herrian zein Estatu Espainiarrean. Eta orduan jada zinegotziak hautatu zituzten herri horietan. Argazki hau ere nahiko ezaguna, edo niri ezaguna egiten zait, azken boladan ere nahikoa zabaldu da, eta biba el feminismo dio bertan, inauterietako argazki bada, eta horrek erakusten Bigarrengo Errepublikako testuinguruan da, okerrez banabil 1932 ingurukoa, eta bertan hau ekarri dizuet azkenean ikusteko garai hartan
feminismoak ere kaleetan zehar bazuela bere zeresana, ez? Eta horretan, zeresan handia eta feminismoaren aldeko borroka horretan donostiar bat nabarmendu behar dugu, hain zuzen Benita Asas Manterola, eta bere inguruko ikerketa hain zuzen egin du Maria Jose Villa, EHUko Euskal Unibertsitateko irakasleak. Eta bertan berak aipatzen du, nola berau 1873an hemen Donostian jaio zen, martxoaren 4an, eta egin zituen Valladoliden magisteritza ikasketak, ikasketa horiek egin ondoren Bilbon egon zen klaseak eta ematen, eta 1902an leku aldatu zuten Madrilera. Madrilen zegoela, bertako aldizkarietan, egunkarietan parte hartzen zuen, eta egunkari horietan artikulu anitz idatzi zituen feminismoaren inguruan esaterako. Eta 1913an zehazki, bera sufragista eta feminista bezala definitu zen. 1919an, Asociación Nacional de Mujeres Españolas osatu zuen, eta 1923an bertako zuzendari izendatu zuen. Haren bidez, legeetan, estatuan eragiteko ekintzak eta koordinatu zituen, eta aldaketaren giltzarria esaten zuen mugimendu batek izan behar zuela, feminismoaren mugimendua garaian izan behar zuela, hain zuzen, autonoma izan behar zuela, hau da, gizonaren eraginik gabekoa, akonfesionala, hau da, ezkertiar ez katoliko parte hartu behar zutela mugimendu hartan, eta apartidista izan behar zuela. Hori zen, berak defendatzen zuena garai hartan. Eta, bestelako elkarte batzuetan ere parte hartu zuen, eta, pixka bat ikusteko baita ere, Donostitik Madrilera zer nolako ibilbidea izan zuen emakume honek, eta gero gerra etorri zenean, nola bere irakasle postutik ez zuten depuratu eta kendu, baizik eta desterratu egin zuten Madriletik, baina irakasle izaten jarraitu ahal izan zuen. Ikusteko errepresioak, errepresio mota anitzak daudela, bai? Beste emakume bat, hau hain zuzen Julene Urzelai Aramendi da, emakume abertzale batzako militantea izana, 1912ko ekainaren 16an Azkoitian jaio zen, eta mitinlari lanak egin zituen. Emakume abertzale batza 1922an sortu zen, eta gerra baino lehen 28.000 afiliatu inguru zituen. Izugarrizko zeresana izan zuten emakume hauek, garai hartan Euskal Lurraldeetan, zeren mitin bat baino gehiago eman zituzten gure hiriburu zein herrietan. Emakume abertzale batzakoak bezala, emakume sozialistek ere, errepublikanoek, anarkistek eta komunistek geroago aipatuko ditudanak ere halaxe egin zuten. Eta kasu honetan aipatzekoa da emakume abertzale batza EAJaren emakumeen adarra izan zela, hain zuzen, eta nolabait emakumea ama, emazte eta kulturaren transmisore eta hizkuntzaren transmisore bezala ikusten zutela orokorrean. Orokorrean izan behar du, zeren egunkarietan dauden eztabaidetan ikusten da bazirela posizio batzuk, baita ere emakumea bestelako irudi batean ere ikusten zutenak, garai hartan. Ez bakarrik espazio pribatura bideratutako emakumea bezala, baizik eta baita ere espazio publikora. Hori zen esaterako Julene Urzelai eren kasua. Orduan, hortik abiatuta emakume abertzale batzaren irekiera Donostian bertan ere gertatu zen. Hemen irudietan dituzuenak dira Itziar Bilar, alde batetik abanderatua izan zena, emakume abertzale batzakoa, eta bestetik Maria Zulaika. Zuzendaritza batzordeko, emakume abertzale batzako Donostiako zuzendaritza batzordeko lehendakaria zena. Eta biak, hain zuzen, Donostiako emakume abertzale batza ireki zen unean ateratako argazkian ditugu, Eldian, 1932ko apirilaren 10ean. Orduan,
pixka bat eldia kronika hori azaltzen du, eta, bueno, hemen dut, horregatik egin dut horrela. Hemen dut kronika hori, erakutsiko dizuet, irudia, zuek ikus dezazuen. Aldizkarian horrela, egunkarian horrela irten zuen, irudiak, hiru orriko kronika bat da. Eta bertan azaltzen du, 10 aldera Eusko Etxean bildu zirela herri ezberdinetako emakumeak, emakume abertzale batzakoak, eta 10etan Santa Maria elizan, hain zuzen, ospatu zutela emakume abertzale batzako banderaren bedeinkapena eta meza. Handik irtetean, 300 eta 320 emakume abertzale batzako ordezkari bildu ziren, Hotel La Paz deiturikoan, eta bertan bazkaria izan zuten, eta arratsaldean Urumea frontoian, Eldia egunkariak dio, ia 8.000 pertsona elkartu zirela, eta bertan mitin ezberdinak egon ziren. Jose Antonio Agirrek ireki zuen, ospakizunura, eta mitinlarien artean egon ziren esaterako Julene Urzelai bera, Mercedes Kareaga, eta Elbira Zipitria, aski ezaguna egingo zaizuena. Eta, kronika horrek ematen ditu garai hartan emakume abertzale batzako zuzendaritza batzordea osatzen zuten emakume batzuen izenak eta aipatu egingo ditut. Bata Maria Zulaika, lehen aipatu berri dudana eta lehendakaria zena, Juanita Barriola, Maria M. de Azkue, ipintzen du, Malentxo Ganuza, Carmen Lekerk, Josefita Aiestaran, Felisa Areitioauriena, Jesusa Agirre, Julia Arrieta eta Itziar Bilar, lehen ere aipatu dituenak. Hauek dira eldia egunkarian agertzen direnak. Gero afiliatuta egongo zirenak gehiago ere izango ziren, hauek zuzendaritza batzordekoak. Eta beste bi emakume abertzale batzako kide, hau ere nahiko ezaguna da, argazkia, bertan dituzue alde batetik Polixene Trabudua eta Aidea Agirre. Biak Euskal Lurraldeen independentziaren alde emandako mitin batengatik isun ekonomikoa jaso zuten. Isun ekonomiko hori ez zutela ordainduko desobedientziaz adierazi zioten gobernu, errepublikako gobernu zentralari, eta horren aurrean Larrinagako kartzelan sartu zituzten, bi emakumeak. 15 egun egin zituzten kartzelan, eta eskertzekoa da hain zuzen Miren Jona EHUko ikerlariak, historialariak Polixene Trabuduaren eta emakume hauen inguruan egindako ikerketa, ez? Eta bertan aipatzen du nola 1933ko otsailearen 5ean, bi emakume hauek irten zutenean kartzelatik, ama euskaldunaren omenaldia egin zidiotela Bilboko euskalduna tokian, bai? Eta Bilboko euskalduna tokia horretan, nolabait emakume hauek preso bezala identifikatu beharrean edo militante abertzale bezala identifikatu beharrean hain zuzen, emakume abertzale batzak orokorrean zuen adar horrekin identifikatu zituzten, bai? Ama eta kulturaren transmisore bezala. Orduan, pixka bat horren inguruaren jakiteko. Baina, ikusi dugu gutxi gora bera, lehenengo legealdi horretan, Bigarren Errepublikako lehenengo legealdi horretan, nolabait emakumeek eskubideak irabaziz joan zirela, baina 1933ko azaroaren 19ko bozketan hain zuzen, CEDAK, Confederación Española de Derechas Autonomasek, irabazi zituen hauteskunde horiek. Gorte Espainiarretan. Eta orduan nolabait errepublikak eskuinerako bira bat emango duela esan genezake, eta eskubideen murrizketa iritsiko da, baita ere zenbait alderdi eta sindikaturen murrizket nolabait debekua ere. Eta testu inguru horretan, ekarri dizkitzuet bi irudio horiek. Berdez goiko aldean ezkerrean daukazuena Pasaian da, eta bertan ejertzito espainiarra dago, tirokatzen ikusten da. Eta eskuinean duzuen argazkia hain zuzen da Kasilda Ernaezena. Kasildarena, askori ezaguna egingo zaizue, beraz Izurkilen jaio zen. Eta, kontestua aipatzeko, 1934ko Urriko iraultzan kokatzen gara, eta
bertan Casilda Hernaezek parte hartu zuen, bai? Casilda Hernaez hain zuzen, militante anarkista zen, CNT-koa, eta bera panfleto eta bombekin harrapatu zuten eta kartzelaratu egin zuen garaiko gobernuak. Eta, bere garaian, 1980an, hain zuzen, Luis Jiménez Aberasturik egin zion elkarrizketa Casildari. Eta, uste dut garrantzitsua dela berak emakumeen inguruan eta feminismoaren inguruan emakume anarkistek pentsatzen zutena pixka bat ikustea. Eta horretarako, bere liburua ekarri dizuet eta ipu hau gaztelaniaz irakurriko dizuet, bale? Eta honela esaten du. El papel de la mujer, desde luego, sí estaba la mujer cenetista en la lucha social como el hombre. Éramos poquitas, pero poníamos todo. Al principio estábamos entregadas a lo que entonces se llamaba la lucha o la causa. Ya luego se convirtió, además, en lucha feminista, que nada tiene que ver con la lucha sufragista. Cada vez que había una huelga en un taller, porque se les pagaba mucho menos que si fueran hombres, allí estábamos nosotras. Había un sexismo pronunciado en los patronos. En esos talleres había no solo chicas jóvenes, sino también madres con varios hijos, obligadas a trabajar con salarios bajos para mantenerlos. Y encima tenían que atender a la familia. El marido solía generalmente ganar poco. En resumen, era una vida muy diferente la de entonces de la de ahora. Esto que hablamos me va recordando que a la patronal no le gustaba que las obreras fueran a sindicarse en la CNT, por ser el coco, y si se afiliaban a ella, les recomendaban que rompieran el carnet cenetista, si no, las amenazaban con perder el empleo. Entonces intervenía la CNT. Incluso declaraban la huelga en ese establecimiento, obligando así al patrón a reconocer esa organización como lo hacía con la UGT. Las compañeras venían a nuestra organización porque era una época de lucha, de verdadera lucha sin cuartel, incluso por conservar un triste carnet. Eta esaten du, ¿qué es un carnet? Para aquellos patronos cerriles, un carnet sindical significaba algo más como una derrota. No obstante, algunas que se habían afiliado rompían el carnet antes de perder el puesto de trabajo, pero, a pesar de todo, solían ir al sindicato, a escondidas del marido. Iban allí porque encontraban un calor humano, un espíritu de solidaridad que no se encontraba en ningún otro organismo. Eta barkaidazue, baina ur pixka bat erango dut. Porque nosotras nos lanzamos a una lucha no solo social, sino también humana por la liberación de la mujer. Hay que tener en cuenta que el problema de la mujer estaba menos definido de lo que está ahora. Entonces era mucho más pasional lo de la emancipación femenina. Se la englobaba más bien como ser humano y no solo específicamente femenino. Digo como ser humano porque en aquel entonces las mujeres éramos, no voy a decir de lo más bajo, pero sí de lo más utilitario que se pueda pedir. Más, no solamente utilitario, sino también marginal. La mujer era un ser de lo más olvidado. Se la consideraba menos que a cualquier animal doméstico, o mejor dicho, como a cualquier animal doméstico utilizable. ¿Entendéis? Eta nik uste dezuek ni baino gehiago ulertuko dezuela, ze zuek, ez? Pentsatzen dut asko eta asko diktadura garaia ere biziko zenutela hemen zaudetenak. Esas son cosas que la gente de ahora no puede comprender. Fueron las primeras luchas feministas que salieron. Y no olvidemos que ya estaba muy avanzada la decadencia de la República. Las mujeres, nosotras, en Mujeres Libres, empezamos ya a organizar y a tener una cantidad de cosas que hoy, 40 años más tarde o más, no tienen las francesas ni las irlandesas, ni ningún país de la Europa del Norte. Aun siendo estas tan libres, no tienen lo que nosotras teníamos al final de la República. La formación de Mujeres Libres obtuvo el aborto, el divorcio y todas esas cosas, naturalmente, pero además una personalidad para la mujer que hoy día van consiguiendo ciertas individualidades femeninas, conocidas universalmente como seres humanos o como seres excepcionales. Volviendo a este movimiento femenino, debo decir que, aunque creado por la CNT, había adquirido su independencia. No estaba enclavado en ningún tipo de organismo político, como se suele decir.
pero la mayor parte de esas mujeres militaban en movimientos libertarios, feministas y todo aquello que comporta libertad. Mandábamos nosotras mismas en nuestra organización y si alguien quería meterse a mandar, salía malparado. Bai, orduan, pixka bat ikusteko kasildak eta mugimendu anarkistaren barruan emakumeek eta garaian gutxi gorabehera nola pentsatzen zuten, ez? Zer gertatu zen urriko iraultza hartan, hain zuzen, Bigarren Errepublikako gobernu eskundarrarek gogor zapaldu zuen, bai Asturia ezen, baina baita ere Espainiar estatuko beste lurralde batzuetan, eta baita ere Hego Euskal Herrian ere, Hego Euskal Herrian hain zuzen, Intxorta Kultur Elkarteak egindako ikerketak eman ditu emaitzak, eta bertan agertzen da nola 52 hildako eragin zituen 34ko urriko iraultzarek, eta 1000 inguru atxilotu. Eta Espainiar estatu osoan 30.000, 40.000 atxilotu inguru izan ziren. Orduan, horren guztiaren aurrean zer da gertatzen dena? Hain zuzen, Fronte Popularra sortuko da, baldintza ezberdinengatik, ez naiz hortan sartuko. Eta Fronte Popularra hain zuzen, ezkerreko alderdi ezberdinek sortuko dute, hain zuzen, ordura arte agintzen zetorren zeda behin betiko boteretik kentzeko eta hauteskundeak irabazi ahal izateko. Hauteskunde haiek hain zuzen, 1936ko otsailean ospatu ziren eta Fronte Popularrak irabazi zituen, dakizuen ez. Kartelean ikusten duzue, hau justu Fronte Popularraren karteletako bat da, eta ekarri dut batiz bat ikusteko baita ere, aipatu dut Kasilda bera kartzelan egontzela ez, eta kartel honetan ikusten da gizonezkoa kartzelan dagoela eta emakumea bozka emanez. Egia da, neurri handienean gizonezkoak izan zirela kartzelan egon zirenak, baina emakumezkoak ere egon ziren eta iruditzen zai garrantzitsua dela hori ere azpimarratzea. Baina horren aurrean zer. 1900 hauteskundeak Fronte Popularrak irabazi eta handik eta hilabete gutxira, hain zuzen 1936ko uztailaren 17-18an, oligarkia eta militar fasistek estatu kolpea eman zuten Bigarren Errepublikaren kontra. Hain zuzen, herritarrek bozkaz hautatu zuten Errepublikaren aurka. Etzen ekintza edo gertaera jakin batzuengatik emandako estatu kolpe bat izan. 1932ko abuztuaren 10ean Sanjurjo berak Errepublikaren aurkako estatu kolpea jada emana zuen. 1933ko abenduan bertan UME sortu zen, Unidad Militar Espainola, okerrez banabil, eta hor gerora estatu kolpea emango zuten hainbat eta hainbat militar zeuden, eta badakigu eta dokumentatuta dugu, baita ere gure herrietan zenbait errekiza egin zituztela instituzio publiko errepublikanoek erreketeek ekarri zituzten armei, arma asko eta asko ekarri zituzten eta errekete batzuk arma ugarirekin harrapatu zituzten. Eta epaituak izan ziren, epaiketa horiek baditugu. Eta baita ere, badakigu, Nafarroan esaterako erreketeak entrenatzen zituztela, gerra eta estatu kolpea eta gerra baino lehen. Eta baita ere, Mussoliniren Italiara ere bidali zituztela erreketeak entrenamendua jasotzera. Ordan, labur-labur, honek guztiak erakusten digu, zerbait prestatua zela eta ez zela gertaera puntual batzuengatik gertatutako estatu kolpea izan. Estatu kolpea eman zuten, esandakoek, eta gainera Italia fasistaren eta Alemania naziaren laguntza ere izan zuten. Eta baita ere norbanako, herrialde ezberdinetako norbanakoena ere. Estatu batuetako zenbait enpresariena eta abar. Horren aurrean zer da gertatzen dena errepublikaren indarrekin, esango genuke, orokorrean hartuta bai. Hemen heriotza akta bat ekarri dizuet, hain zuzen Maria Garmendia Berasategina da, bera Zegamarra izan zen, eta 1936ko uztailaren 22an
arma baten zauriak eragindako, zauri horrengatik hiltzen bere etxean, hori dio erregistroak, bai? Bera momentu hartan Euskal Milizia Antifasistetan zerrendatuta zegoen, milizianoa zen, eta justu testu ingurua da, hain zuzen, Loiolako kuartelak, bai, hemen Donostian, kolpistekin bat egin eta Donostia hartzera etortzen direnean. Testu inguru horretan, CNT komunistak eta alderdi errepublikanoak, sindikatuak eta bar, antolatuko dira, eta izugarrizko barrikadak egingo dituzte soldadu kolpista haiei aurre egiteko, bai? Eta hildako horien artean egongo da Maria Garmendia Berazategi milizianoa esaterako, bai? Hildako gehiago ere badira eta bat hau izan zen. Emakume milizianoekin jarraituz, esan dizuet fasistek laguntza internazionala jaso zutela. Eta aldiz, zer gertatu zen errepublikako indarrekin. Nolabait internazionalki laguntza puntualak egonez baziren, nolabait bizkarra eman ziotela errepublikari, bai? Orduan, horren aurrean, baditugu Mexikoko gobernuak esaterako errefuxiatuei emandako laguntza, Sovietar Batasunak ekarritako armen laguntza, baita ere Frantziak puntualki eman zuen laguntza justu bat, eta Txilen ere errefuxiatuak jaso ziren, eta beste herrialde batzuetan ere bai, baina internazionalaki bizkarra eman zioten errepublikari, bai? Aldiz, giza laguntza izugarrizkoa izan zen. Eta giza laguntza horren aurrean kokatu behar ditugu hain zuzen, hemen atzean ditudan bi emakume hauek, bata salariakea da, zuen eskerrean dagoena, eta Amerikako Estatu Batuetako alderdi komunistako militantea izan zen, eta erizaintza lanetan jardun zuen frontean, 36ko gerran. Eta zuen eskuinean Mika Etxebere, POM alderdiko bataioi bateko kapitaina izan zen, eta argentinarra zen, Argentinan jaiotakoa. Bai, hori ikusteko labur-labur. Internazionalki iritsitako laguntza hori. Eta hemen dugu bestetik emakume miliziano donostiar bat, hain zuzen, Gabina Biana. Gabina Biana Donostian jaio zen, 1880ko otsailean, 19. Eta honen inguruko historia eta ikerketa izugarria egin dute esaterako Gonzalo Berger ikerlariak, historialariak, bai? Eta berak aipatzen du nola Gabina Biana, donostiarra, laster Bartzelonara bizitzera joan zen, eta han alderdi sozialistako emakumeen arduraduna izan zen. Horren testu inguruan eman zituen hainbat eta hainbat mitin, kasikismoa eta klerikalismoa salatuz izaterako eta klase borrokaren inguruan ere bai. 1936ko kontestuan Fronte Popularraren aldeko izugarrizko propaganda egin zuen. Garai hartan Union Sozialistaren barnean militatzen zuen eta PSUK sortzen denean Union Sozialista bere barnean zen. Orduan, PSUKek sortu zituenean hain zuzen miliziak, emakume miliziak hain zuzen, bera izan zen emakumeen zail ezberdinak sortu ziren, milizia horietan, 7 zail ezberdin, eta bera arduratu zen gerra zaiaz. Eta orduan emakume milizianoek entrenatzeaz arduratu zen. Hor ikusten dugu, irudi horretan. Eta hemen ekarri dizuet Clara Moran, Miguel Gaiartarra, 1917an jaioa, familia errepublikarrekoa eta garai hartan Euskal Milizia Antifasistetan borrokatu zuena gerrako frontean. Eta hil zutena tropa frankistek, bai? Bere hilketaren inguruko pasarte bat, hain zuzen, Francisco Arta Sánchez militante anarkista jaso zuen La fiesta terminó en tragedia liburu honetan, bai? Eta liburu hau, hain zuzen, Montevideon argitaratu zuen. Honen berri izan nuen Itxaun Galparsoro ikerlariari esker, eta, hemendik eskerrak bidali nahi dizkiot, ikusten ari bada, eta honela dio Clara Moranen hilketaren inguruan, Francisco Arta Sánchezek.
Arrastrados por el suelo y llenos de barro hasta las orejas, mojados hasta los huesos, estábamos los milicianos hermanados luchando contra el peor de los enemigos, que en todos los tiempos ha tenido la humanidad. Había jóvenes de todas las ideologías, republicanos, socialistas, comunistas, anarquistas y nacionalistas vascos católicos y anticatólicos, obreros y estudiantes, jóvenes de la clase media y hasta algunos capitalistas. También algunos compañeros extranjeros, entre los que merece especial mención un lindo grupo compuesto por 2 matrimonios belgas con 2 fusiles ametralladoras, relevándose alternativamente los cónyuges sin distinción de sexo. Días antes las mujeres nos habían mostrado sus hermosos hombros, antes blancos y ahora enrojecidos por el continuo martilleo de la culata del fusil ametralladora. Entre nosotros también había algunas mujeres, valientes y hermosas jóvenes españolas, que, abandonando sus labores caseras, habían acudido a defender nuestra causa de libertad y justicia. Una de ellas, Clara Morán, a cuya memoria escribo estos párrafos, pasó a la historia de una forma trágicamente heroica. Como las belgas, habíase distinguido por su serena valentía y también, como aquellas, tenía un fusil ametralladora en cuyo servicio era ayudada por 2 compañeros milicianos. El combate, cada vez con mayor intensidad, prolongóse 3 horas largas, al cabo de las cuales el enemigo superior en número y material se impuso, viéndonos obligados a replegarnos unos 500 metros, donde recibimos refuerzos y escasamente una hora más tarde, en duro y rápido contraataque, recuperamos la posición perdida. Asolador panorama presenciamos cuando cesó el fuego. Derrotado el enemigo y nosotros, aunque victoriosos al recuperar la posición y rechazar al enemigo a sus primitivas líneas, cansados, completamente agotados las fuerzas y helados, con las ropas mojadas y cubiertas de barro. Por doquier que mirábamos veíamos el mismo cuadro, compañeros y enemigos muertos, heridos y mutilados. Y entre ellos, como colofón del gran combate, como prueba de la moral cívico-religiosa de los defensores de la Santa Cruzada, otro cuadro más pequeño, pero de más desgarradoras proporciones. Clara y sus compañeros no habían podido replegarse y, cogidos por sorpresa, fueron hechos prisioneros. Los 3 aparecieron muertos, pero ella apareció con las ropas desgarradas, 3 horribles tajos producidos por un machete. 2 de ellos habían partido en 2 sus pechos, el otro, partiendo desde la vulva, llegaba hasta la región umbilical, abriendo su vientre de abajo arriba. Aún hay más. Las crueles y sátiras bestias con cuerpo de hombre habían violado a la infortunada y heroica joven, cometiendo el mayor de los crímenes que recuerda la historia y que seguirá como trágica y tétrica sombra a los defensores de la una, grande y libre. Bueno, testigantza hau ikusten duzuen bezala oso gogorra da, eta une bat utzi dizuet horregatik. Eta, horrela hil zuten Clara Morán, eta badakigu ez zela horrela hil zuten bakarra izan. Falta zaiguna dira azkenean ahozko testigantzak, zeren askotan hau horrelako dokumentu historikoetan ez zaigu agertzen bai. Eta bortxaketak oraindik ere gaur egun ikerlariontzat taburik handiena izaten jarraitzen dute. Ez naiz hartuko zein diren horren arrazoiak, baina guretzat premiazkoa eta beharrezkoa da hauek ere jasotzea ikusteko emakumeak nola zapaldu zituzten garai hartan. Emakumeak, esan dut, alde batetik miliziano bezala jardun zutela, Hego Euskal Herrian 285 emakume inguru kontatuta dauzkagu, miliziano gizan jardun zutela, gerrako frontean bertan batzuk, sukaldari bezala, beste batzuk jantzia garbitzen, baina beste batzuk lehen lerroan izkiluak fusilak hartuta. Hori da esaterako Gabina Bianaren edo Clara Moranen edo Maria Garmendiaren kasua esaterako. Eta, emakumeak gerra hartan ere erreportari bezala jardun zuten. Eta hau dugu esaterako Cecilia García de Aguilarteren kasua, tolosarra, anarkista, eta gerrako frontean, Iberiar penintsularen iparraldean batipat jardun zuen gerrako erreportaiak egiten. 1939an jada Katalunia tropa frankistek hartzen dutenean,
erbesteratu egin beharra izan zuen Frantziara, eta handik laster Mexikora erbesteratu behar izan zuen, eta han urte luzeak igaro ondoren, eta bertako egunkari aldizkarietan idazten jarraitu ondoren, 1989an jada Tolosan hilko da. Emakumeak gehiago zer, gerrako industrian eta josten ere parte hartu zuten, gerra hartan, eta bideotxo bat ekarri dizuet, labur-labur ipintzen joango naiz, eta dokumentu hau ere erakutziko dizuet, hemen horiz markatuta, hain zuzen, dauzkagu Casares Balduke Victoria, Abad Villar Dolores, Fernández Ayesa Asunción, Rivas Sanz Ester, Etxeberria Jauregi Paula, García Simona Ángela, eta Depo Anzuategi Felisa. Guztiak donostiarrak eta Bilboko Salesianos S.A. tailerretan josten gerrako gudarientzat eta milizianontzat arropa josten jardun zutenak. Dokumentu hauek topatu ditugu, eta hauek mugitutako industria horietan parte hartu zuten emakumeak izan ziren. Eta irudiak ere baditugu emakume haiek nola jardun zuten, hain zuzen propaganda errepublikanoak La Mujer y la Guerra bideotxo hau egin zuelako, eta momentutxo batean tarte batzuk ipiniko dizkitzuet bideo honenak. A vosotras todas, mujeres anónimas, salud. A vosotras todas, que desde el comienzo de las hostilidades habéis cumplido vuestro deber, habéis tomado una parte activa en nuestra lucha. De España, que hoy ocupáis enérgicamente en la retaguardia los puestos que han dejado vacantes nuestros heroicos combatientes. A los hombres, lo realiza hoy el sexo pretendido débil.
Más que con sus ágiles dedos, es con su entusiasmo y su fe, con lo que hacen volar la aguja y confeccionan la ropa de nuestros combatientes, estas abnegadas trabajadoras. Bueno, hortxe amaitzen da, bale? Pixka batzuek ikusteko baita ere, nik kontatu egiten dut, baina ikusita ja bizualki beste gauza bat irabazten du, ez? Eta, bueno, aurrera jarraituko dut, beste ikerketa bat egin ahalko litzateke baita ere propagandarekin, berarekin, bideo guztiarekin, baina hori hurrengo baterako utziko dugu. Eta hemen beste argazki bat ekarri dizuet Eusko Ikastola Batzarena, irakasleena. Eta, bueno, esan, bai, Eusko Ikastola Batzako zein, bueno, irakasle errepublikano, anarkista, sozialista eta komunistak ere izugarrizko lana egin zutela gerran zehar, bai eta ume errefuxiatua haiei zaindu eta baita ere hezkuntza emanez, bai? Errefuxiatu ziren, bai, herrialde anitzetara joan behar izan zuten, iesi joan behar izan zuten umea ia guztiekin. Emakumeak zen beste paperetan jardun zuten, amabitxi bezala. Amabitxi, bai, alde errepublikanoan zein alde frankistan. Eta amabitxiak zer ziren, hemen estampa aldizkariko argazki bat ekarri dizuet, ezkerrean duzuena, eta bertan emakumeak eskutitzak idazten agertzen dira. Eskutitz horiek gerrako soldaduei bidaltzen zizkioten eta nolabait horrekin bilatzen zutena zen gizonezko horiei frontean zeudenei morala mantentzea eta abar. Bueno, alde frankistak, bai, emakumearen irudi hori, hau da, gizonaren menpe zegoen emakumearen irudi hori bermatzen eta babesten zuen, baina alde republikanoan ikusi dugunez emakumea nolabait sujetu politiko bezala berresten zuten eta hala laudorioatzen zuten eta hartarako eskubideak eman zizkioten eta aldiz gerran ikusten dugu horrelako kasuak ere, amabitxi errepublikanoen kasuak ere egon zirela, ez? Hemen justu titularra da, las primeras 300 madrinas de guerra de los milicianos son obreras madrileñas, bai? Eta zuen eskuinean duzuen beste dokumentoa, hain zuzen da, Zegamako erreketeek udalera, alkateari, eskaera egiten diotenekoa amabitxi bat behar dutela. Ez dizuet letuko, baina norbaitek interesa balu, galdetu gero eta erakutsiko nioke. Non jardun zuten emakumeak gerran gehiago? Euskadiko Gudontziko administraritzan. Euskadiko Gudontzi hain zuzen Eusko Jaurlaritzak sortu zuen, ze gerra etzen lurrekoa bakarrik izan, itsasoan ere frankisten aurka egin behar izan zen, eta Euskadiko Gudontzi horretan hain zuzen administrari lanetan jardun zuen Maria Luisa Jimenez Alzagak, hemen ezkerrean duzuenak. Eta Eusko Jaurlaritza barnean bertan baita ere administrari lanetan ere jardun zuten zenbait emakumeek, hori izan zen esaterako Itziar eta Margari Aier diren kasua.
hemen argazkian, angelun 1000 endaran dituzue, bai, hemen aurrean. Eta ez ziren emakume bakarrak izan Eusko Jaurlaritzan lan egin zutena, baita ere Errepublikako gobernuan bertan ere administraritza lanetan jardun zuten. Eta hortik aurrera, bai, orain arte azaldu dizuena da, gutxi gora bera laburbilduz, bai, orain arteko emakume hauek guztiak izango zirela errepresioa jasango zutenak. Hau da, militantzia politikoren bat izango zutenak, zenidaren baten militantzia politikoagatik jasarpena jasan zutenak, disidentzia sexu generikoak beraiek, hau da, transak, homosexualak eta abar, eta baita ere, nolabait, Bigarren Errepublikako gobernuak laudoriatu zuen emakumearen irudia gorpuztu zutenak, bai? Hain zuzen, horietako batzuk izan ziren ama bakarrak, madre solteras, izugarrizko represioa jasan zutena, eta gaur egun oraindik, horren inguruko izugarrizko isiltasuna dagoela. Eta, bueno, hemen Gonzalo Queipo de Llano militar kolpistak eta fasistak Radio Sevillan esandako emisio bat ekarri dizuet, ez dakit oso ondo entzungo den, baina, bueno, ipiningo dizuet, ¿vale? Nuestros valientes legionarios irregulares han demostrado a los rojos cobardes lo que significa ser hombres de verdad. Y de paso también a sus mujeres. Esto está totalmente justificado porque estas comunistas y anarquistas predican el amor libre. Ahora por lo menos sabrán lo que son hombres y no milicianos maricones. No se van a librar por mucho que berreen y pataleen. Bai, esaten du, nuestros valientes legionarios irregulares han demostrado de rojos cobardes lo que significa ser hombres de verdad. Y de paso, también a sus mujeres. Esto está totalmente justificado porque estas comunistas y anarquistas predican el amor libre. Ahora por lo menos sabrán lo que son hombres de verdad y no milicianos maricones. No se van a librar por mucho que berren y pataleen, bai? Osea, bortxaketarako justifikazioa egiten du. Eta, bueno, hor duzu ez, zertzen beraien ideologia militar kolpista haiek zutena. Ordutik aurrera zer da gertatzen dena, eta hemendik aurrera ia da errepresioaren adibideak emango dizkitzuet. Errepresio sexuatua, horren barruan sartzen dira adibidez hile mozketak, bortxaketak eta abarrak. Emakumeak herrietatik kanporatu zituzten, bai? Beti ere, laburbilduta aipatu dizuetan emakume horiek. Bombardaketak hildako emakumeak zeuden kartzelaratzea jasan zituztenak, gerra kontseiluetan epaitu zituztenak, depurazioa jasan zituztenak eta lanpostuetatik bota egin zituztenak, gatibu lanetara kondenatu zituztenak eta abarra handi bat, bai? Orduan, lehenengo adibidea, hemen ekarri dizuet, eta dokumentu hauek Juan Pardo San Gil Euskadiko Gudontzia ikertu zuenari esker ditugu gaur egun hemen, izugarri eskertuta benetan, eta justu guri ikertzaileoi hain zuzen lehen esan dizuet bortxaketak ikertzea asko kostatzen zaigu, ahozkotasunaren bidez jasotzen ditugu gehienetan, eta hile mozketan kasuak gero eta gehiago jasotzen ari bagera ere dokumentatutako oso gutxi daude, eta hau da horietako bat. Dokumentu honetan hain zuzen, idazten duena dokumentua da, lehen aipatu dizuedan Euskadiko Gudontziiko burua izan zena, Joakin Egia. Eta bertan, adierazten da nola itsasoan Euskadiko Gudontziak atxilotu zituen Getariako arrantzale batzuk, Nuestra Señora del Rosario ontzikoak. Atxilotu eta deklaratzera eraman zituzten. Deklararazi egin zituzten hain zuzen garai hartarako jada Getaria tropa frankisten menpe zegoelako. Eta jakin nahi zutelako zer nolako egoera zegoen Getarian. Eta dokumentu horretan hain zuzen agertzen da hemen gorriz bi hile mozketa egon zirela Getarian eta bat zehazki identifikatuta agertzen da izen abizenekin. Eta honela dio, afirman que en Getaria se ha cortado el pelo a 2 emakumes, una de ellas, hija de Esteban de Uranga, llamada Rosario, presidenta de Emakume Abertzale Batza. Eta bestean dio, confirma el corte de pelo de que ha hablado Ucín, manifestando que han sido 2 las mujeres castigadas, una casada y otra soltera.
Esta, la que fue presidenta de Emakumes, hija de Uranga. Les cortaron el pelo en el ayuntamiento por elementos de falange, mandándolas seguidamente a casa, donde han estado 2 meses sin salir. El motivo de tal castigo ha sido el que eran nacionalistas. Bai? Orduan, konfirmatuta, dokumentu honen bidez, konfirmatzea lortu genuen, Getariako emakume abertzale batzako lehendakaria izan zena, hain zuzen Rosario Uranga Olaskoagari hilea moztu ziotela Getarian, eta gerora ahoskotasunarekin lortu genuen hain zuzen Carmen Alkortari eta Eulali Tolosari ere hilea moztu ziotela frankistek, beraien militantzia politikoagatik. Eta Digna Azkue Uzini ere hilea mozten saiatu ziren, baina krisi epileptiko batek eman zion eta horregatik ez zioten moztu. Orduan, egoera halakoa zen. Egoera hau herri guztietan errepikatzen da. Ikertzen ditugun herri guztietan daude emakumeen aurkako hile mozketak, jakingo duzuenez, eta hemen Donostian bertan aipatzen da testigantzetan nola hemen pasealeku berrian bertan ibiltzen zituzten bueltaka. Hemen ez da aipatzen olio errezinoa, hain famatua frankistak egin zutena. Askori, hilea guztiz zerora moztu egiten zioten, soildu, eta gero gainera olio errezino hori edatera derrigortzen zituzten. Biluztera asko eta asko, eta humilatu egiten zituzten kaleetan zehar kakadariola herrian bueltaka. Orduan hori egin zuten militar fasista hauek sistematikoki herri guztietan aipatutako emakumeekin, emakume horiekin. Gehiago zer da aurkitzen duguna? Gerra betean, hain zuzen Gipuzkoako eta Bizkaiako zenbait herritan, eta baita ere Espainiar Estatuko beste zenbait herritan ere, emakumeak haien herrietatik kanporatu egin zituzten. Batzuk jada erbestera alde egin beharra, ihes egin beharra, behartuta alde egin behar izan zuten, baina beste batzuk kanporatzea agindua jaso zuten. Hemen duzue horietako bat, komandante militar ezberdinek, hain zuzen, beraien zenideak frontean zituzten zenidei, herrietan geratu ziren zenidei, haien gehienean emakumeak, helduenak, zaharrenak zirenak eta umeak zirela, bidali zieten agindu bat. Agindu horretan ezartzen zuena zen, 24-48 orduren buruan frontean zituzten haiek ez baziren itzultzen, beraien etxeetatik eta herrietatik bota egingo zituztela. Eta agindua bete egin zuten. Zeren haiek ez ziren bueltatu, hain zuzen, mehatxatuta zeudelako, kartzelara joateaz, edo itzultzen baziren fusilatu egingo zituztelako. Orduan, Azkoititik, Zumaiatik, Zarauztik, Getariatik, Donostitik bertatik eta herri askotatik bidali zituzten emakumeak beraien aurrekin eta esaterako uste dut ondarrontzela 80-etik gora zituen emakume bat ere bidali zutela, Eta handik aurrera erbeste behartua azten da emakume haientza, ze erbestera ez ziren nahita joan, behartuta joan ziren, eta uste dut garrantzitsua dela hau azpimarratzea. Hau justu Gernikako bombardaketako argazkia da, eta erbeste behartu hartan bombardaketak ere jasan zituzten, bai hirietan zeudenean eta herrietan zeudenean, baina baita ere erbesterako bide hartan. Xabier Irujo historialariak egindako ikerketa finarekin, okerrez banabil 527 emakume hil ziren bombardaketen eraginez, frankiste zein errepublikanoak egindako bombardaketen eraginez, eta ikertzen ari gara, baina gutxienez 14 donostiar emakume baditugu olako kasuetan identifikatuta. Erbesterako bidean, batzuk Bilboraino iritsi ziren, besteak batzutan inguruko herrietan geratu ziren, beste batzuk Santanderreraino iritsi ziren eta buelta egin zuten berriro ere ez zutelako handik ihes egiterik beraien herrietara, jada frankisten esku zeuden herrietara, eta beste batzuk Frantziara joan beharra izan zuten, kasu batzuetan Ingalaterrara eta Hego Amerikara ere bai. Argazki hau ekarri dizuet hain zuzen, Frantzian errefuxiatu haietako asko eta asko hondartzetan ezarri zituztelako, eta kondizioak izugarrizko txarrak izan zirelako, askorenak.
Beste batzuk etxeetan egon zirenak, edo agian hondartzetan baita ere, edo baita ere ukuiluetan egon ziren errefuxiatu haiek, badituzte baita ere oroimen onak. Errefuxiatuen taldean guztietatik aurkitzen dugu. Eta bueltatu egin behar zuten errefuxiatu ziren, erbesteratu behar izan zuten emakume haiek guztiek, eta gizonek ere bai, eta helduek eta umeek, bai? Ze esaterako Frantziako estatuak aldi batetik aurrera jada esan zuen beraren lurraldean ezin izango zutela egon gehiago. Eta orduan bideratu egin behar zutela edo itzuli egiten ziren frankisten esku zeuden herria hirietara, edo batzuetan Sobietar Batasunera joateko aukera eman zitzaien, edo Hego Amerikara ahaltzuenak beti ere. Egoera hartan, asko eta asko berriro ere herrietara itzuli ziren, baina orain beraien aurkariak zeuden gobernatzen, hain zuzen ere frankistak. Eta orduan alkatearen eta falangeko baimena behar izaten zuten beraien herrietara eta etxetara itzultzeko. Horietako adibidea dugu, esaterako hemen, ekarri dizuedana, eta horrela esaten du. Los que suscriben alcalde y jefe local de la Falange Española Tradicionalista y de las Jons de Guetaria autorizan, a petición de sus familiares, a doña Josefa Oyarzábal Aguirre para que con sus 2 criaturas y la cuñada Remigia Iáquez, con sus niños, que procedentes de Francia se encuentran en la comandancia militar de Fuenterrabía, para que prosigan su viaje a esta, para reintegrar a sus hogares. Bai? Eta hor sinatzen zuen jada alkateak eta kasu honetan falangeko buruzagiak, eta baimen horrekin itzuli zitezkeen bestela ez. Gerra kontseiluak ere baditugu, bai? Emakume asko eta asko epaitu egin zituzten, hemen Donostian bertan esaterako. Epaiketa horietako bat ekarri zuet, eta hemen zehazki emakume batzuk rabiosa separatistas izateagatik epaitu zituzten, beste batzuk ez dizuet ekarri dokumentua, baina badut rabiosas izquierdistas izateagatik ere epaitu zituztela, bai? Ikusten dugun bezala, militantziaz gain moralki ere epaitzen dituzte, bai? Eta heriotza zigorrera kondenatu zituzten emakumeak ere baditugu Donostiako kasuan. Horietako badugu esaterako Blanca Brisac Vázquez, jaiotzez Donostiarra, eta Madrilen bizi zen, hain zuzen, 36ko gerraren testu inguruan. Hain zuzen, 1939ko abuztuaren 5ean fusilatu zuten beste 12 emakume eta 40 gora gizonezkorekin batera Madrileko ekialdeko hormetan, bai? Eierriko hormetan. 13 arrosetako bat izan zen, 13 rosasetako bat, bai? Donostiarra, hemen dugu eta Blanca Brisac zuen izena. Heriotza zigorrera kondenatzeare arrazoia izan zen, hain zuzen, frankistak ipini zutena izan zen, alderdi komunista eta Juventudes Socialistas Unifikadas delakoa berrantolatzen saiatu zirela, fusilatu zituzten horiek. Hori egotzita kondenatu zituzten. Blanca Brisacek hori akusazio horiek errefuxiatu egin zituen, eta horren konstantzia dugu. Heriotza zigorrera kondenatutako eta Donostian fusilatu zuten beste emakume bat ere badugu, Faustina Ruiz García, bai? Faustina Ruiz García Baionatik Galdamez itsasontzian zetorren, 1937ko martxoaren 5ean. Hain zuzen, testu inguru horretan gertatu zen Matxitxako Lurmuturreko Eusko Gudauntziko eta Itsas-Armada Frankistaren arteko izugarrizko borroka. Testu inguru horretan Galdamez itsasontzia atxilotu zuten frankistek eta Pasaiara ekarri zuten. Errefuxiatu horien guztien artean 46 emakume atxilotu egin zituzten eta horietatik 22 prozesatu eta beste gizonezko bat ere prozesatu zituzten. Hain zuzen, epaiketa horren eraginez, Faustina Ruiz García heriotza zigorrera kondenatu zuten eta Bidebietako tirolekuan fusilatu zuten. Eta horren konstantzia badugu. Berarekin batera epaitu zutenetako bat izan zen baita ere Dolores Beñaran Uarte, Urretxun jaioa, eta bera 1937ko azaroan
hain zuzen kondenatu zuten 8 urteko kartzelara. Hasiera batean, Asilo San Josen, hemen Prim kalean gaur egun ere ikastetxea dagoen horretan izan zuten preso, eta gero Saturrarango kartzelara leku aldatu zuten. Hemen ekarri dizuet Asilo San Joseko zerrendetako bat, hain zuzen, 1936ko urrikoa dena. Asilo San Josen gertatzen dena da, hau, eskerrak eman behar dizkigot Donostiako Artxibo Zainari, berari esker lortu bai genuen dokumentua, eta hemen gertatzen dena da, daukagun zerrenda behin-behinekoa dela. Hau da, 36ko urriaren 5koa, baina ikusi duzuen Dolores Beñaran eta Faustina Ruiz García ere ez dira agertzen eta badakigu egon zirela, eta beste hainbeste ere bai. Orduan, zerrenda behin-behinekoa da eta oraindik ikertzen ari gara, zenbat emakume egon ziren espetxe horretan. Eta nolakoa zen espetxe barruko egoera. Emakume asko eta asko gatibu lanetara derrigortu zituzten espetxe horietan. Hemen esaterako ezkerreko irudia Amorebietako emakumeen kartzelakoa duzue eta josten ikusten dituzue. Josten oso gutxi ordaintzen zieten edo ezerrez. Horregatik dira gatibu lanak hauek. Eta normalean frankismoko enpresa handientzat egin behar izaten zuten lan. Beste aldean dokumentu bat dago eta, zigor ziegetara, kasu honetan dokumentua Saturrarango emakumeen kartzelakoa da, eta hemen zigor ziegetara kondenatutako emakume baten dokumentua ikus dezakezue. Ez dakit Izarren argia pelikula ikusita duzuen, baina bertan oso ongi ikusten da zigor ziegaiek zer nolakoak ziren, Saturrarango kartzelakoak. Eta, leku aldaketak oparoak izaten ziren kartzelatik kartzelara, bai? Hemen zehazki Saturraranera Asturiasetik ekarritako emakumeen zerrenda badugu, eta, Frankoren eta bere ingurukoen helburuetako bat izan zen, emakume zen gizonezko preso haiek beraien familietatik eta kide militanteengandik urruntzea moralki debil egiteko, ahulak egiteko. Eta, baitu kasuak esaterako Andaluziatik nola Saturrarango kartzelako zuzendariari idazten zion gizonezko batek, bere ama zaharra zela eta ea leku aldatuko zuten mesedez Andaluziara, zeren garai hartan gaur egun ere, tramoa, hau da, ibilbidea luzea da, garai hartan oraindik ere zailagoa eta luzeagoa izaten zen. Testu inguru horretan guztian aipatu behar ditugu sortu ziren sareak, herritarren sareak. Saturraranen kartzelaren inguruan Ondarro zein Mutrikuko herritarrek sareak sortu zituzten emakume hauek guztiak babesteko, janaria emateko, familiaren mezuak emateko. Amaiako Oasek esaterako kasu berbera ikertu du Ezkabako presondegian ere nola berdin egin zuten. Sare herritarrak eta militante politiko emakumeek bertan nola parte hartu zuten, sare horietan. Eta, kartzelako egoera emakumeena hain zuzen izaten zen, kartzelatara askotan umeekin sartu zirela. Edo batzuetan, umeak bertan izaten zituzten, zeren komisarialdegietan izandako torturengatik, azkenean, baita ere bortxatu egiten zituzten, eta gero umeak izaten zituzten kartzelan bertan. Orduan, emakumeak ikusten ditugu umeekin kartzeletan, baina zer gertatzen da? 1940an, Justizia Ministerioak martxoan hartzen du erabaki bat. Eta erabakia da, 3 urtera arte bakarrik egongo direla umeak kartzeletan amekin. Behin 3 urteak egin ostean, irten behar dute ume horiek kartzelatik. Eta 3 aukera zituzten emakume horiek. Alde batetik, familien o zeniden gana bidaltzea edo lagunen gana, bestetik familia frankistetara batzuetan eraman zituzten edo beste batzuetan badaude kasuak lapurtu zituztenak, eta beste batzuetan asiloetan utzi beharra izan zituzten, miserikordia edo erruki etxeetan, ume haiek, eta hezkuntza frankista batean ez zituzten. Hori dugu esaterako hemen eskuinean
Encarnación Rueda Figueroaren kasua, eta esaten du, Vecina de Toledo, eta Saturrarango kartzelan egon zen emakume batena da, bai? Vecina de Toledo y condenada por Consejo de Guerra de Plaza de Toledo a la pena de 10 años de prisión mayor por el delito de excitación a la rebelión y que actualmente me hallo extinguiendo dicha condena en la prisión central de mujeres de Saturrarán. Declaro bajo juramento que soy casada, que no poseo ningún bien, así como tampoco tengo deudas ni tengo en mi poder propiedad de tercero, y que tengo 3 hijos menores en el asilo de Toledo. Bai? Hor dugu kasuetako bat. Eta zer nolako egoera zen, higiene aldetik Saturraran eta kartzeletan oso egoera txarrean zeuden emakumeak eta desinfekzioak egiten zituztenean ere modu bortitz batean egiten zituzten, eta horren eraginez emakume asko eta asko hil egin ziren, 116 emakume eta 56 haur inguru dira Saturraranen bertan hildakoak. Eta kartzelatik ertiterakoan ordea kontrolak ere emakume hauengan jarraitu egiten zuen. Izan ere, emakume batzuk, Elena Sánchez Faez bezala, berriro ere beraien herrietan ez zituzten utzi, beraia zituzten lan horietara itzultzen. Kasu hau, gizonezko, emakumezkoen kasuan gertatzen dena da, eta orduan, karta honetan, Saturrarango presondegiko zuzendariari eskatzen dio, mesedez, herritik aldatzeko baimena, beste nonbaiten lana topatu ahal izateko. Ez ditut aipatu, baina emakume askori ere ondasunak errekizatu egin zizkioten eta isun ekonomikoak ere jarri zizkieten. Eta beste emakume batzuk kartzelatik irtetean, Pilar Satrustegi Espinosa bezala, desterratu egin zituzten. Eta denbora batez desterratuak egon ziren eta Donostiara ezin izan zuen Pilar Satrustegik bueltatu denbora batean. Erresistentzian jardun zuten ordea emakume hauek haien bitartean, eta hori dugu esaterako Paulina Alustizaren kasua. Hemen bere bodako ezkontzako argazkia dugu, Simon Olaizola Arregirekin ezkondu zen, Paulina Alustiza Zegamarra zen eta Simon Olaizola berriz Azpeitiarra. Eta Donostian bizi ziren 36ko estatu kolpean. Hain zuzen, estatu kolpea eman eta irailaren 13an Donostiara tropa frankistak sartu zirenean, Simon Olaizola atxilotu egin zuten eta kartzelara eraman zuten, Paulina Alustizak une oro bisitatzen zuen bere senarra eta halako batean esan zioten bertan ez zegoela. Beste hainbesterekin egin zuten bezala, bai? Eta frankisten dokumentuetan gaur egun desagertu bezala agertzen da, eta Paulina Alustizak beti izan zuen errezeloa frankiste fusilatu egin zutela, bai? Ez zioten aitortu haren hilketa. Eta beraz, luto lasai bat egiten ez zioten utzi. Horren aurrean zer egin zuen, hemen duzuen oroigarria atera zuen, hau zehazki Paulina eta Simonen seme Xabier Olaizolak utzitako dokumentua da, eta bertan ipintzen du que fue vilmente asesinado en defensa de su ideal, bai? El día 9 de octubre de 1936. Garai hartan honek izugarrizko errebendikazio suposatzen zuen, bai? Eta frankista gainean izatea. Horrez gainera, Atotxako frantziskanoen elizan ere meza klandestino bat antolatu zuen, Paulina Alustizak, eta irteeran Brigada Politiko Sozialak dokumentuetan hala agertzen da sinatuta, atxilotu egin zituen 200 gora pertsona deklararazi egin zituen, eta handik 87 atxilotu egin zituzten, eta horietatik 14 emakumeak ziren. Orduan ikusten dugu erresistentzia bat erakutsi zuela Paulina Alustizak bere senarraren hilketaren aurrean. Horrengatik guztiagatik kartzelaratu egin zuten, eta kartzelan zegoen bitartean bere seme Xabier Zegamako familiak zaindu zuen, eta behin kartzelatik irten zuenean, jada Buenos Airesera, Argentinara ihes egin beharra, joan beharra izan zuten, hemen Paulina Alustizak lanik aurkitzen ez zuelako.
Eta baditugu emakume fusilatuen kasuak ere, gehiengoa, lehen esan dizuedana, gutxiengoa da eriotza zigorrera kondenatua, epaiketan bidez. Gehiengoa dira epaiketaz kanpo fusilatudakoa, bai? Ez naiz hartuko honetan zergatik bai eta zergatik ez. Eta honekin guztiarekin zer da nora iritsi nahi nuen. Badakit pixka bat igual luzetxo egiten dela, hitzaldi batean guztia laburbiltzeko, baina honekin adierazi nahi nizuena zen, alde batetik eta laburbilduz, herri txiki eta ezain industrializatuenetan, ea emakume abertzale batzako militanteak izan zirela hain zuzen, gehien bat errepresaliatu zituztenak, herri handi eta industrializatuenetan, edo herri txiki eta industrializatuenetan gehien bat izan zirela emakume anarkista, errepublikano, sozialistak eta komunistak frankisten batetik errepresioa jasan zutenak, eta horrez gainera zenideren bat, zenideen militantzia politikoagatik ere jasarri zituztela. Bai eta disidente sexu generikoak, lehen esan dudanak, homosexual zein transak. Eta horrez gainera, baita ere, lehen aipatu ditudan, Bigarren Errepublikako emakumearen irudia, beretzat gorpuztu zuten emakume haiek ere bai. Horiek guztiak errepresaliatu zituzten. Errepresaliatutako emakume horiek guztiak bihurtu ziren gainontzekoak egin beharretzutenaren eredu. Eta horren bidez, lege ezberdinen bidez, estatu diktatorial frankistak egindako lege ezberdinen bidez, hezkuntzaren bidez, elizaren bidez, sekzion femenina, akzion katolika bezalako elkarteen bidez, eta guztien bidez lortu zuten la perfecta casada. Hau da, emakumea izatea ama ona, emaztea eta gizonaren menpekoa izango zena. Eta bueno, orain bai, hartu deskantzua, amaitu dut eta. Eskerrik asko. Norbaitek galderarik badu, egin lasai, agian jada alde egiteko gogoa ere izango duzue, baina ongi etorria dira galdera beti. Edo kuriositaten bat, edo zerbait behar dezuena eta galdetu nahi dezuena, edo gero pribatua nahi badezu galdetu ere bai. Bueno, ez kezkatu, nik ez behar mikrorik ez kezkatu. Streamainetik bidatzen. Bale, streamingaren gatik. Bueno, Jone, beti bezala eskerrik asko, zure jakituren gatik. Galdetu nahi dut, hau dagoen erlazionatuta zure ikerketa konkretu batekin, ea honekin egingo den divulgaziozko zerbait, libururen bat edo zerbait, eta nola iritsi zinen honetara. Besterik gabe, mila esker. Bueno, labur. Mila esker, Marko, zure galderagatik. Ikerketa jada egin genuen eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin haren laguntzaz aurkeztu genuen. Eta lehen aipatu du zinegotziak haren titulua. Eta, azken finean, liburuaren laburpen bat da egin dizuedana, eta beraz hor dago. Claro, zer da gertatzen dena, azkenean ikerketa, naiz eta liburua lodixamarra den, herri joango aginak egiten, oraindik eta datu gehiago izango genituela, eta oraindik eta Gipuzkoako historia osatuago bat izango genukela. Orduan, alde batetik hori, publikazio hori badagoela, eta herrikako ikerketak egiten ditugunean ere, beti duela emakumeak bere tokia, eta disidentzia sexu generikoak ere bai. Eta bestetik esan didazu, nondik iritsi nahi zen, ikerketa hauek egitera, nik uste dut, irakurtzen dituen liburuetan, beti izan dudala gerrarekiko horrelako interes berezi bat, unibertsitatean ere banuen, uste dut badakizula,
Eta bueno, gerora ere, hutsune bat ikusten nuen, hutsune bat hain zuzen, emakumeen historia ez zegoela behar bezala jasota testu liburuetan, eta bueno, pixka bat hortik abiatu nintzen ni, bai. Eta bueno, gaur egunera arte iritsi gara. Mila esker, eta utzi ez zuen zor parentesian, eta okerez banago, norbete galdera dauka? Bestela da, utzi zu pendiente, esan dezu, denbora balego komentatzeko zegoen, ez goratzen zen bat, agertzen zena bere irudia ilea kriskurra zena zegoen ondoan ezakite, gutun bat zen edo ez, eta esan dezu. Gero, agian, kuriositatea badukazute, komentatu aldizuet honen inguruko zerbait. Bale, ez naiz gogoratzen neu ere, Bueno, joer, barka, orduan utzi, jazta. Zertzen, hau? Ez. Ez naiz gogoratzen. Bueno. Ez naiz gogoratzen, sentitzen. Ez du importa, jazta. Utzi, jazta. Mila esker. Zuri. Nolabait behartzen zituzten kanpora, beraien etxetik kanpo, baino herrialetik kanpo, eta aldi berian behin juten zirela bazakatela eskatzea, horrek harritu egin dit nolabait kartaz idatzi dula eta nolabait eskatzen zula herrira bueltatzea eta baimendu behar zituztela, baino hori, es como meterte en la boca del lobo, nolabait haiek eskatzi zute juteko eta baimen ematen dizute zerren baitan, harritu egiten dit horrek, ez? Ikusten dut, baimen eman zutela, baino enuela pentsatzen nolako kasuak emango ziren ikan. Bai, beti. Azkenean erbesteratu gehienak urtetara ez baziren oso ikusiak izan lehenengo lerroetan normalean itzuli egin ziren. Baina behar zuten nolabait baimen hori. Horrek ez zuen nahi esan herrira itzulitakoan ez zuetela errepresio hori jasango. Eta hori da kontutan eduki beharrekoa. Baimen hori emateak ez du ez da nahi inolaz ere herrian lasai biziko zirenik. Beti izango ziren los otros, los vencidos, beraiek esaten zuten bezala. Orduan, itzultzen ziren, baina ez zutelako beste biderik. Ez zutelako beste biderik, eta etxe bat ez bazieten kendu behintzat, oraindik ere herrietan, hirian izaten jarraitzen zutelako. Agian, galdera hau publikoan dagoen eta berdina bizi izan duen norbaitek ni baino hobeto erantzungo du. Nahi baldin badu. Nik uste dut itzulera guztientzat oso gogorra izan zela. Oso gogorra izan zela eta beti gizartean marginatuta egon zirela. Eta eskolan, kalean eta une oro jasaten zutela izugarrizko mespretxua. Eta kasuak daude, baina orokorrean bai. Mila esker galderagatik. Listo? Mila esker.